Christmas tree, oh Christmas tree. 7 urteko neska bat da. Baldarra. Gizonezkoa, zaharren eiztari zaharra. Bekatuen lapurra deituko dio. Ez aidazu nola lapurtu didazun. Askatu, eta utzi dazu azaltzen. Ez eman beteko ez duzu hitza. Borreroa, hala biktimeko guzteak hautzi ditut. Pertsonaiak aurkitu eta haien historioak kontatu. Potolotsua zen. Niri kontatu zidaten bertsioa, desberdina da. Autogidari maite mindua. Emakumea urtebete 67 zentimetro 8 kilo. Langile arrakastatsua. Kualifikaziorik gabeko peoia. Diputaziorako lan egin dut. Emakumearen maitara. Personaia violentoa dela. Morroi! Bala, zuretzako da, jauna. Hain inozoa naizela uste duzu. Hori bai tanto hori! Zertarako nekatu lehertu arte pertsonaia berezien bila? Pertsonaiak! Hurbildu eta ezagutu pertsonaiarik harrigarrienak! Mota guztietako pertsonaiak, jaun Andreak! Benetakoak, hiri honetan harrapaturikoak! Utzidazu pakean! Harritu zaitezte hiri honetako giza faunara!